Kaixo, ni Dane naiz. Eta nia naitz. Save the Childreneko voluntarioak gara biok. Azken hileetan, neskamutikoei haien euskara maila hobetzen laguntzera bideratu dugu gure denbora. Eta orain, bizi izandako esperientzia esango dizuegu askar-askar. Laguntza. Esan dugunez, hona etortzen diren neskamutikoek laguntza behar dute haien euskara maila sendotzeko. Euskara zulertzea eta mintzatzea oso garrantzitsua da beraientzat. Eskolako emaitzak hobetzen laguntzen dieta. Adiskidetasuna. Hemen asko dakigu adiskidetasunez. Izan ere, eskolak oso divertigarriak dira eta parte hartzekoak. Eta azkenean, lagun talde handi bat osatzen dugu. Jolasa. Garrantzitsuena amaierako utzi dugu. Jolasean gehiago eta hobeto ikasten delako. Ados nago, eta baita ona, superposik etortzen dira neskamutilak ere. Behintzat hori esaten digu